7 arrazoi geutara bizitzeko. Bat garelako hizkuntzaz eta bat bizotzez. 100 hizkuntza mintzatzen dizelako ja Euskal Herrizen. Eta mundu txiki askoz osatutako mosaikue izen nahi doguleko. Mosaiko libre eta koloretzue munduko mapa biribilien. Bi estaturen artien harrapatute, daroieguleko ize 500 urte. Baina izen nazinoie garilako. Nafarru eginen, Euskal Herrize gara. Geure borondatez esaten dogune izango gara. 3 administrazio esparruten banatute egotiek desorekak dakarzalako arlo guztizetan, garapen ekonomikuen, sozialien, hizkuntzi normalizazioien, eta ganera 4B ez dizelako urrutiko intxaurrek. Izen be, ze abantaila emoten dozku ba Espainiako hiritar edo Frantziako hiritar izete horrek. Herri eskubidien ukatzaile haundizenak dire bizek Turkiagaz batera mendebaldeko Europan. Ez dugu izen nahi gehiago ukatzen gaitxuenen parte. 5 egoera juridiko ezberdinen arteko eskizofrenian daukogu geure hizkuntza lurralde zatiketa horregaz. 6-7 herrialde garilako, zenbakizeak aso ez da importantiena. 685 udalerri, mileka eta milaka urteko historizie, 3,5 milioi pertsona, eskubidietan da bete biherretan bardinek izan behar dugunak. Geure borondatie libreki adierazteko eskubidiegaz, geure erakundiek sortzeko eta garatzeko eskubidiegaz, geu izeteko aukeriegaz. Gora Euskal Herri librie!